aurten egindako inkesten arabera, Hernaniko biztanleen 167%ak ulertzen du euskaraz, baina 130%ak besterik ez du erabiltzen. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hori hobetzeko? Ongi etorri euskararen jedia izateko tutorialera. Euskaldun zar batekin topatu, baina tximista baino azkarrago hitz egin eta ez zer ulertzen ez diozunean. Kaixo. Piztu pilotua, esaiozu motelago hitz egiteko eta animatu euskaraz hitz egitera. Eta zu zer moduz? Ondo, euskarari dun parte hartzen. Erabili euskara, euskara erabili. Badakizue bada, piztu pilotua eta erabili euskara.